Meioko zirkuito ura aurkeztu genizunetik, hilabete bat pasada, zelako hotza izea, eta eurila bota duen aurtengo urtarrilean, 2026ko urtarrilean. Gaurko izango da beraz, urte berri honetako lehenengo bideoa. Eta aurreko pista panoramika zoragarri hortan ikusi duzuenez, hemen Nerbioi Ibar ezkerreko lautada izugarri hau, fabrikak eta joan ziren lautada izugarri hau, nomentxe gaude, Trapagarango bidegorritik zirkuito berri bat aurkezteko. Oraingo honetan, Barakaldoko errekaortu edo Retuerto auzotik irten da pare bat ingo ditugu hemen Argalario inguruko mendietatik barna, igo eta jitsi. Eta gaurkoan Matamoros eulia. Gaurkoan Matamoros aldera goaz, Matamoroseko aldatza igotzera. Eta esaten nizuenez, hor aurreko imagin panoramiko horretan ikusi dizuen guzti hori, hemengo bidetxo honi eskerrak altxatu zein hein handi batean. Ze, bidegorri honetatik gain zuzen ere, joaten zen Orkonerako mea trena, eta haren justo Matamoroseko aldatzori dagoen tokian, hortxe gontziren esplotaziorik handienak. Eta gaur egunean ere, arrasto desente gelditzen zaizkigu. Larboleak eramaten du fama, eta bizikleteroak sauko aldetik eta ibiltzen direnez bertoko minak ere bai, baina egia esateko gaur goazen tokiak izan zuen garrantziarik handiena. Hermanos Ibarrak esplotatu zuen, eta kapitalien Britainiarrarekin, ingelesarekin, ze konpainia bera Londresen zuen goitza, eta hemendik hain zuzen ere, edo handik, txeltzen garenean, Orkonerako auzo horretatik, edo bertan zegoen Mena mendi izugarri hartatik, atera ziren, garaipatean, 19. mendeko azken hamarkada hartan, Bizkaitik esportatzen ziren, kilo bakoitzeko, edo 100 kilo bakoitzeko, bosgarren parte bat, hau da, hogei, un quinto, Bizkaikit ateratzen zen Burniko puru guztitik, hemengo mina honetatik ateratzen zen. Hermanos Ibarrak Orkoneran esplotatzen zuen mina horretatik aitzutzen ere. Eta, hori probestuaz, bertotik igo, pare bat, rutatik pizkatxo bat aldenduko gara, arrasto batzuk eta ikusteko, baina hori inguruan egia esateko itzuli beharko gara, ze Ortuella inguruan, Ortuellatik gora, eta Las Balsas izeneko parketxoan duten ondarea, izugarria da. Ez dakit, metrotik metro da aurkitzen ditugu vestigioak, eta, hortan ere fikatu beharko gara, eta bertoko historiak ere kontatu. Baina, gaurkoan zirkuitoa, txapandirik ez dizute emango, eta, bidegorretik aurrera, gure Matildaren begiradapean, bagoaz Matamoroseko aldatzori igotzera. Las Balsaseko futbol zelaia, kotxe parkea, eta gero hor murutxo bat ikusten da. Hori Las Balsas azkenean da hitzen genuen mea, hemengo mena guztia. Begira, antxe, larbolea dago, golf zelaia. Hori, bagoada aterantzeko den guzti hori mea zen. Hemen, Kristoren menditzarra geneukan, eta mea guzti hori beraino joaten zen, eta hau zen hasiera batean gehien esplotatu zen zonaldea.
hori ortuella dugu, eta bueno, eta hemen hemen gomenditxonen atzean, hausoa eta harin izuko latzen. Peñasko bat dauka eta ikurrina batekin, eta justo Gallartako auzo zarra, edo herri zarra, gaur egunean Bodobaieko mina edo mea dena, hortxe atzean dago. Bueno, esaten dudanez hau, arrastuz josita dago, eta handi goitik, Larboleatik goitik, ez dakit, 50 edo planen inkinatu zeuden, bizkanaka, horbean ikusi dugun murotxo hori bezalako beste labadero batzuetara eta eramateko mea guztia. Antxe Trapagaran, eta bueno, Elize ikusten da mendik. Eta hemen egon zan, kontu desastroso bat, antzainez 2 balsa erraldi zeuden, ez dakitzen bat hektolitroko kapasitatea zutenak, eta halako baten urtean ez du goratzen, baina 60 hamarkada izango zen. Ez dakit, haintxo justo, hartu egizei begiratzea. Bueno, behan dago karteltxoa, eta bueno, basatza guzti hori, auzo baten, Bertoko auzoaren gainea joan zen, eta hil ere 10 pertsona edo hil ziren. Baina, bueno, Bertoko desastrea, tamalez diot, baina askoz txarragoa gerta zitekeen baita. bukatuta, hemen parketxo antzeko batera heltzen zarete. Traka jarraitzen baldin baduzue, badakizue Goikiloken, izen berberarekin, titulo berberarekin joaten naizela trakak eta eskegitzen. Dituen ere jarri nitzazkeen, baina, bueno. Eta hoxe, trakak errepidetik doa. Justo Matamoroseko aldaparen amaieretatik, kanpillotik gotzen den errepidera ateratzen da bidezka, edo bestela ni hemen trabesian noan bidetik Largoleatik Lagainetara doan errepide azpitik
tuneltxo batetik pasa, eta Pozo Ostion eta hauetara heltzen zarete, eta gero hortik lasei Larreinetara. Nire honek egingo dudan bezala, esan dizuet, traka errepegetik doa. Baina nik uste politagoa dela. Naizta tunelian, hori, azkenean, biziketatik jitxiriagian. Bueno, entxe, hau bai, hau ja Pozo Ostion eta hemen Larboledako minak eta barra. Hor nagusiena genuen, hori ezagit Ostion den, eta gero esitxo hori da, hori ez dekusten, baina planik miatu da. Gero jarriko dizuet iruditxoa. Bueno, hau ere, ezin imagina, mendi horretaraino mea izango zela, orain paisaje martziano badirudi, piruli, hau datorren zirkuitorako, bigarren, hemen argalari inguruetako bigarren zirkuitorako, utziko dugu, hortik horraiko eta hortik errekatxora jetxiko gara. Gaur, hau hitzen dudanean, ja zuzenean, beste, eskerraldea eta ikusten dugularik, argalariko maldetatik, berantza joango gara. Eta, hementxe izan zen esplotaziorik handiena, baina, esan dugarez, hemen esplotazio ezberdinak izango ziren, eta Matamoresekoa zan bakarrik Ibarra nahiena, eta handik, pentsa, posten bat, Bizkaiko Burniaren posten bat ateratzen zen handin bertatik. Beraz, egia da, hemen Larbolean edo dugula kontzentrazioek handiena, paisaiarik bereziena utzi duena, han Sauko aldean arantza, hartan ere, baina minak txikiagoak ziren, Galdameseko minak edo meak txikiagoak ziren, eta Galdameseko trenbideak ere garrantzi txikiagoa zuen, eta hemen batez ere, Orkonera, Iron Ore, zearek, pentsa zenbateko kargak eta milerak eramaten zituen une oro, han, Barakaldora. Beste programa bat baduzue, edo saio bat baduzue, justo nerbioi Ibarreko kargaderoiek eta horietaz eta hitz egiten duguna, eta pixkatxo bat Barakaldoko tramo urbanoa ere erakusten dugu. Ni oraintxe, arantza noa, Larreineta arantza, eta karo nik izan dut, Errezil Zagarra eta Larreineta, Arboledako auzoaren gatik esango zaio, edo Trapagarango auzoaren gatik esango zaio, eta eskerrak bilatu dudan, ze Larreineta izena, Larreinet, frantsesetik dator, eta, hori, badakizue, Errezil Zagarra, Zagarrak hauek nahiko, pastosoak edo harinosoak direna, horietxek direla, normalean postertarako eta erabiltzen ditugunak, zeren sagardorako beste batzuk izaten dira. Hemen da, Pozo Ostionetik, Larreinetara jarraitu eta hortik aurrera ja malda bera. Hemen arrok honetan zer topatu dugun, hau kaka eta izan ziteken, baina antza denez, hau goetita da, Kampanil. Eta gero ematitea esaten du hau gorritxoak direla, ikusten da, pentsa, nola ikusten eta gehiago bestea limonitak eta ez dakiz eren mezkla edo. Hau ematitea bada, begira zein ongi ikusten den gorrikorole. Badirudi, paleolitikoko kobetako jaun-andreak margotua izan dela. Eta bestea, beltza dena, Kampanil, hoixe. Hoindik ere alako arrastoak, Hiriak piztu ditu bere argiak, eta hiriak argiak piztuen dituen bitartean, horratzean, oraintsu minutu bat, bi orkatzekin tupuste egin dut, eskerrak orkatzak ziren, eta ez, basurde kuadrilla, zebestela, ai ama. Gaua jarraian dugu, nik argitxoa montanbikeari jarri, gelditzen zaizkidan kilometroak egin eta zuei despedia ematen ditzuet.
Bi orduko zirkuitoa da, orain neguan eta iaia beste aukerarik ez dugu, goizeko orduak lanpetuta baldin eta badauzkagu, eta arratsaldean, hori, 3 ordutxo atera ditzakegu, 6etan gau egin bitartean. Eta gaurkoa eta horrengoa izango dira antzeko parecido, 2 orduko zirkuito txikitxoak, hemen inguruan egitekoak, errekartutik irtetzen direnak, eta argalarioko zonalde guzti hau ardatz dutenak. Gaur horkoneran ibili gara, datorren egunean Arnabaleko minetatik behera jaitsiko gara. Eta bueno, hoxe. Besterik ez. Gaurkoa motza edo txapa askorik ez dizuet eman, así que eman like, ez. Horinik ez gara horietan hasi eta. Segi ondo eta ez galdu hurrengo bideoa.